Atseginagoa izan dedin nire aurkezpena eta hemen nire hitzaldiaren izenburua. Berrikuntza hexagonala erakundeak kontratu sozial berri baten zerbitzura komunikazio afektiboruntz. Era transbertsalean aplikada daiteke hau gizarte zerbitzuetan eremu horretan ari bai gara gaur hausnarrean. Lehenik eta behin hemen Hannah den esaldi bat daukat, dioena ekintzarik txikiena ezaugarri mugatuenetan hazi bat dela mugarik gabekotasunaren eta aurreikusi ezinarena. Hauek 800 puntu dira eta honen bitartez irudikatu nahi izan genituen Chicagon 1985ean hil ziren pertsonak bero kolpe baten ondorioz hildakoak hain zuzen. Munduko herrialderik boteretsuen eta aberatsenaren hiri garrantzitsuenetako batean gertatutakoa izan zen, ez behar hau. Datuak aztertu zituztenean, 800 pertsona hauen datuak, zenbat gauza harrigarri topatu zituzten. Garbi dago jende gehiago hiltzela auzorik zaurgarrienetan, pobreenetan, eta hori edozein gizarte langilearentzat edo soziologorentzat ez da harritzekoa, asmatuko zuke noski, baina topatu zuten bai zerbait bitxia. Hain zuzen, ezaugarri sozioekonomiko oso antzekoak zituzten auzoetan heriotza kopuru oso ezberdinak egon ziren. 8 aldiz gehiago batzuetan, naiz eta auzoek baldintza ekonomiko bertsuak zituzten. Hori harrigarria izan zitzaien, auzoak oso hurbil zeudelako eta baldintza ekonomikoak oso antzekoak zirelako. Demagun puntu txuri hau gu garela, zu zarela, eta puntu gorria aldiz gure etorkizuna. Gure buruaz pentsatzen dugunean eta etorkizuna jartzen dugunean gure aurrean, galdetzen diogu gure buruari etorkizuna hobea edo okerragoa izango den. Gure buruari egiten diogun edo egin beharko genioken bigarren galdera da, eta gizarte zerbitzuetan asko egiten dugu, guk eragina izan dezakegun etorkizun horretan ala ez. Horrek matrizio bat sortzen du gutxi gorabehera, eta baikorrak hemen daude eta ezkorrak hemen. Hau da, diotenak ezin dugula eragin etorkizuna eta gainera okerera joango dela. Eta gero pentsatzen dugunaren arabera matrizio horretan non edo non kokatuko ginateke. Hau gero landuko dut, zenbait ideia jorratu nahi ditu dudalako, baina oraingoz alde batera utziko dugu. Uneren batean konturatu ginen, aurrean ditugun erronkak hain direla handiak, non elkarren laguntza behar baitugu, aspaldi, lehen tribuetan, lehen gizartetan, lehen herrietan, itunak egin behar izan zituzten, adostasuna bilatu, akordioak egin, erronka komunei aurre egiteko. Mamunt bat, barbaroen inbasioak, epidemia bat. Aspaldian konturatu ginen, elkarren beharra dugula etorkizunari aurre egiteko hain zuzen. Gaur egun konplexutasunaren Big Bang batean gaude, inoiz ez da mundua hain lotua egon eta hain konplexua izan. Duela 60 urte, Hannah Arendtek esaldi hori idatzi zuenean, ez zuen pentsatu zeinen erronka handia izango genukeen aurrean. Konplexutasunaren tsunamian gaude. Klimaldaketa, egiturazko ezberdinkeria, indarkeria matxista, eta bar. Sekulako erronka konplexuak ditugu aurrean, eta haien ezaugarri nagusiak dira, ez dutela definizio garbirik, elkarri lotuta daudela, elkarren mendekoak direla,
ondorio ez ezagunak dituztela, eta beraz, arazo bakoitza berezia dela eta elkarrengandik ezberdinak direla. Hemengo hau burokrazia, hierarkia, deritzogun erremintak asaga da, langileak, organigramak. Uste dut gutxi bera ulertzen dugula zer esan nahi dugun irudi hau ikustean eskema hau. Nolabait, gizartearen konplexutasunak aurrera egina dela, egitura razionalista, beberiar eta organiko hauek bereizi egin dituzte erabakitzeko gaitasuna eta boterea izan dutenak eta eguneroko realitatea. Ez ala nahi zutelako, baizik eta zenbat eta konplexuago bihurtu sistema, hezkuntza, gizarte zerbitzuak, osasungintza, udalen gobernantza, eta bar, orduan eta handiagoa, distantzia erabaki behar duenaren eta realitatearen artekoa. Artean markatu. Horrekin bat, gizarteak hainbat forma hartu ditu, konplexutasunaren egitura beberiar horrekin inolako zerikusirik ez duena. Egitura polizentriko, ireki, porotsuak sortu dira, nolabaiteko sarearen ideiaren estanda dago sare polizentriko bat, berezia. Azken urteotan, nik sareen zientzia aztertu dut, ekosistemen ideiara hurbildu naiz, izan ere, sareek konplexutasuna definitzeko aukera ematen digute, loturak, nukleoak, klasterrak, hubak, horrelako kontzeptuen bitartez. Badaude hackerretika, ekosistemen azterketa eta horrelako beste zenbait metodo eta azken 20 urtetan ni honetan aritu naizenez, hau guztia laburtu nuen eredu bat eginez. Eredu hexagonala deitu nion, berrikuntza hexagonala 6 vektore definitzen dira bertan, pertsonak, ideiak eta taldeak lotzeko, komunikatzeko eta loturak sortzeko 6 modu dira. Bata da irekitzea, kanporantz begiratzea, bi norantzkoko elkarrizketak izatea, sarea handitzea eta bar. Nahastea, hau da elkarrizketa improbableak izatea, inklusiboak, askotarikoak. Normalean elkarrekin hitz egiten ez duten horien artean, esaterako adinen artean, generen artean, kulturen artean, lanbideen artean. Bizkortzea, hau da distantziak laburtzea, ulertzea denbora dela gizantolakunde orok duen baliabiderik garrantzitsuena, eta prozesu errepikakorrak kentzea denbora emateko gauzarik garrantzitsuenari, hau da afektibotasunari, giza harremanari. Hori baita gauzarik behinena. Prototipatzea edo esperimentatzea, hau da etorkizunarekin era intuitiboagoan harremantzea, eta nolabait paradigma errepikakor, esperimental, espekulatibo bat sortzea. Ez hainbeste etorkizuna planifikatzea, baizik eta oinarriak ez hartzea etorkizuna errealitate bihur dadin. Gero daukagu kolaboratiboa izatearen ideia hori, adituekin lan egitea, eta horrek gero eta gehiago ekarri du eraldaketa prozesuen protagonista izan nahi dutela erakundeek beraiek. Eta asko erabili dugu gure hitzetan prozesua, baina gutxi aplikatu dugu design thinkingean eta barrean oinarritutako ideia guztia. Baina leku batzuetan jakin izan dute potentziala identifikatzen eta aplikatzen. Eta horrek dakarkigu berrikuntzaren mundua eta diseinu irekiaren ideia hori ere bai. Digitalizazioaren ideia, teknologiarena ere hemen daukagu. Teknologia konektagarritasunaren zerbitzura, teknologia humanista, pertsonak erdigunean dituena eta aukera ematen duena konektagarritasuna biderkatzeko. Ideia hori da gutxi horrela. 6 vektore horiek
eman digute aukera definitzeko zer den berrikuntza soziala esparru publikoan. Espazio batzuk irekitzako, prototipatzeko, digitalizatzeko eta barretarako. Eta gaurkoan, denbora laburra dudanez, adibide batzuk jarri nahi dizkizuet azken urteotan egin ditugunak. Laborategietatik eta zehazki Aragoiko gobernu irekiaren laborategitik. Baita aurretik udalen egonean izandako esperientziatzuk eta Espainian eta Latinoamerikan izandako beste batzuk ere. Gizarte zerbitzuen diseinu kolaboratiboa, proiektu aurkeztu nahi dizuet lehenik. Konturatu ginen, ezin zitzaiola herritarren partaidetza soilik aplikatu lege bat diseinatzeari, baizik eta gauza txikien diseinuari ere bai. Inemeko diseinu, Inemeko bulego baten diseinuan aplikatu nahi izan genuen, hasi ginen langileekin empatizatzen, bertan lanean ari direnekin, baina herritarrekin ere bai, erabiltzailerekin ere bai. Eta saiatu ginen haiek diseinu prozesuan txertatzen. Eta horrelaxe, lortu genuen diseinu hau garatzea. Jende askori, administrazioarekiko harremana zaila iruditzen zaio. Hori aldatzeko, Lab, Kadirekin batera, proiektu hau martxan jartzen aritu da. Gure lehen ekintza izan da, enplegu bulegoan diseinua aldatzea. Langileekin, erabiltzaileekin eta zerbitzuen diseinuko adituekin aritu gara. Eta esan dugunez, lehenik eta behin, herritarrei eta Inemi entzun genien haien arazoak konpontzeko. Ez dizueta bideo osoa jarriko, uste dut ulertu duzu gutxi bera. Eta proiektu hau duela 5 urte pilotu izan zen, baina orain administrazio eta esparru askotara eraman da. Eta badakit zenbait proiektu egin direla referentzia honi jarra dituz. Adibide honetan ere aldatu dugu komunikatzeko modua eta harremanak egiteko modua. Open Kids izena du. Eta partegitzaren ideia aurrengana eraman genuen. Aurrak eta nerabeak txertatu egin genituen partaidetza prozesuetan, eta gai izan ginen egurrezko jolas bat diseinatzeko, nolabait demokraziaren metafora lantzen duena. Hauek Reinicia lantegiak dira, eta bertan funtzionario publikoekin aritu ginen lanean, eta Legorekin jolasean jarri genituen. Haien zerbitzuak birdiseina zitzaten etorkizunerako. Gobernu fazil, gobernu erraza proiektua ere hemen dago, duela gutxi Italienen sari bat jaso duena. Open Govern Partnership saria, eta Europan saritutako 3 proiektuetako bat izan zen. Buruko desgaitasuna eta buruko gaixotasunak dituzten pertsonak txertatu genituen proiektu honetan, eta ekin batera saiatu ginen administrazio publikoaren hizkera zail eta oztopatzaile hori itzulina izan genuen. Eta hizkera kriptiko hau erabiltzen dugunean ezer ulertzen ez dutela esateko inolako arazorik ez duten hauekin aritu ginen lanean piktogramak, irakurketa erraza, hitz eta paragrafo laburrak erabiltzeko nahian. Eta lortu genuena, jende gehienak kontsumitzen zuen gero. Eta horrek gogorara zizigun, irisgarritasun unibertsala berrikuntzarako bide oso garrantzitsua dela, eta desgaitasunaren esparrua ere oso interesgarria dela gauzak auziten jartzeko. Beste adibide bat da, Aspazia ezberdin komunikatzeko adibide bat. Honen bitartez, genero ikuspegia, ikuspegi feminista, txertatu nahi izan genuen politika publikoen diseinuan. Eta Aspaziaren lan hildo pedagogiko edo divulgatzaileetako bat da honako hau. Hainbat voluntario bildu genituen, Wikipediako emakumeen profilak editatzeko, Aragoiko emakumeen profilak, hain zuzen. Emakume hauek Wikipedia erabiltzen ikasi dute, zeina aurrek eta nerabeek lanetarako erabiltzen duten,
eta 175 baino gehiago gizonezko referentziak zirela ikusi zuten. Eta esparru askotako Aragoiko emakumeak txertatzen hasi ziren, esaterako kirolekoak, hezkuntzakoak eta bar. Aragoiko emakumeen profilen 10% baino gehiago guk editatu dugu hain zuzen. La Compañía proiektu honetan adineko pertsonekin egiten dugu lan. Eta ardatz nagusitako bat da arrakala digitalarena. Tipikoena izango litzateke ikastaroak egitean, digitala erabiltzen irakasteko, edo bizum erabiltzen irakasteko, baina gu askoz harago heldu gara. Eta talde honen bitartez, hacker zaharren komunitate moduko bat sortu dugu, teknologiak zabaltzeko, edatzeko eta divulgatzeko haien familien artean, lagunen artean eta barren artean. Nolabait, adineko influenceren eskola bat da. Nolabait esateko. Eta nolabait iraultza digitala haien berdinen artean zabaltzen dute pertsona hauek. Horrela egiten dudan gutxi bera laborategi honek. Hexagonoa beste era batean ere aplika dezakegu gaurko eztabaida honetarako. Eta da, nolako profesionalak behar ditugu gizarte zerbitzuak etorkizunean irudikatzeko. Nik arketipo hexagonalen eredua aplikatzen dut. Eta berrikuntzarako edo zein taldek behar dituen rolak identifikatu ditugu. Rol komunikatiboa dugu, rol filosofa, pentsamendu kritikoa sortzen duena eta pentsamendu transbertsalak esaterako, rol aktibatzailea, distantziak txikitzen dituena, diseinatzailea ere badugu, prototipoen eta diseinuen bitartez etorkizunarekin era intuitiboan harremantzen dena, rol konektatzailea daukan, sare dentsitatea eta girona sortzen duena, komunidade sentimendua, eta rol digitala ere badaukagu ezagutzaren bidez ditugun datuak balio publiko bihurtzen duena, eta sareko edozein nodo ia bihurtaraz dezakeena. Hau gaitasun bigunen eskema bat da, esaterako izkera garbia, pentsamendu kritikoa, entzute aktiboa, analisi gaitasuna, empatia, gatazken konponketa, eta bar. Eta honek gutxiro era, etorkizuneko taldeak definitzen ditu. Hau ez datza administrazioareko teknikari bat, edo psikologo bat, edo dana delakoa kontratatzeaz, baizik eta estresa kudeatzeko gai den jendea lan bat baino gehiago aldi berean egiteko gai dena, eta bar hartzeaz. Hau da, zerbitzu publikoetan egiteke eta gizarte zerbitzuetan ere egiteke daukagun iraultzetako bat. Hau ausazko sare bat da. Eredu matematiko honetan nodoak ausaz lotu dira. Dado bat barkatu sarritan botatzearen emaitza. Honako hau eskalari gabeko sare bat da. Bertan, nodo batzuek lotura asko dituzte eta beste batzuek oso gutxi. Asko dituzte nodo hauek hub izena jasotzen dute. Lehena, sare ausazkoa, gauzen kanpai bat da, azken finean, berdintasunaren irudikapen matematikoa. Bigarrena aldiz, jabena, imanena, beste diagrama hau da, ezberdintasun radikalaren irudikapen matematikoa. Nolako da realitatea? Eskalarik gabeko sareen antza du. Hau ikus daiteke esaterako aireportuen sareetan, hemen ikus daiteke estatu batutakoa, baina horrelaxe banatzen da sare elektrikoa, errepideak eta bar. Sare sozialetan ere ikus daiteke, influencer batzuek kontaktu ugari dituzte eta beste jende batek oso gutxi. Herrialdekako per capita GBP-an ere ikus daiteke, gutxi batzuek baitituzte
handiak eta gehienek txikiak. Munduko aberatzenen banaketan ere ikus daiteke, beraz, errealitateko alderdi askotan ikus daiteke. Nolabait esateko, sare sozialetako konektagarritasuna, informazioaren, zentraltasunaren, aukeren, enpleguaren, hezkuntzaren eta kulturaren, diruaren eta boterearen sinonimoa da. Hau nahi nuen azken 3. puntu honekin lotu. Gizarte zerbitzuetako erabiltzaileengan oinarritzen baldin bagara, uler dezakegu sistema guztiaren engranajeak direla. Eta funtsezkoak direla. Badago zerbait ukiezina, askotan, eta gizarte sare hauek askotan definitzen dute pertsona bati ondo dakion edo gaizki. Eta saiatzen gara gure aurrei lagun, bidaia, ezagutza ikasketa gehiago ematen, kapital sozial handiagoa lortzeko, eta gero lan hobean, diru gehiago, eta bar izan dezaten. Chicagora egingo dugu buelta, 1985, bero kolpea eta hildako ugari. Hildako gehiago, auzo batzuetan, beste batzuetan, baino. Hemen gontxegu hau gomendatzen dizuet, zeinan esaten den beste auzo batzuetan baino 8 aldiz heriotza gehiago dauden auzo horien bereizgarria liburutegiak direla. Hori dio. Ez liburutegia bakarrik, gizarte baliabideak. Nolabait esateko, sare sozial horiek, ondo zauduen galdetzen dizun auzokide hori, kide hori, lankide hori. Halako gizarte sareak, topaketak, lotura sozialak, parkeak, horiek dira horrelako datu ilun baten arduradun. Hau da, gizarte azpiegiturak harreman sozialen sare ukiezinaren jabak dira. Guk izan genuen epidemia ere COVID-19 ari naiz. Eta hauek dira, etorkizuneko eta egungo erronka berezi eta konplexu horiek. Munduko pandemiak eta horrelakoak. Hor hemen adibide bat. Kinu txiki bat, kasu honetan txio bat, sekulako zalaparta sortzeko gai da. Tuit hau jarri nuen, zergatik ez dugu sare herritar bat sortzen laguntzarako, eta kosorkuntzaren prozesu bizkor baten bitartez sortu genuen Frenan Lakurba sarea. Nolabaiteko Wikipedia bat sortu genuen, 1000 ekimen eden baino gehiago biltzen zituena, 300 entitate, enpresa, erakunde eta aktivista baino gehiago bildu ziren. Kodeirekikoa zenez herrialde ugaritan errepikatu zen esperientzia hau, aukera ematen zuen laguntza eskatzeko txintxetak jartzeko mapan, eta nolabait munduko mugimendu bihurtu zen, eta liderrak, edo gidaria, ni neu izan nintzen, bulegotik konfinatutan nengoelako. Geldire arazi kurba edo Frenan Lakurba ekimen honetan 105 proiektu pilotu baino gehiago egon ziren. Hexagonoa zorrotz aplikatzeak ondorio hauek ditu, transbertsala da, irekia da, prototipatua da, kolaboratiboa eta digitala, eta horregatik aukera izan zuen ituna handitzeko eta ekosistema bat 50 egun eskasetan sortzeko.
Nola aplikatzen dugu gure antolakundean? Nik urteak, 20 urte, daramatzat berrikuntza sozialeko ekosistemak lantzen. Eta 2008ko otsailean, pandemiaren aurretik hilabete falta zela bakarrik, hementxe ari ginen hexagonoaren ideia garatzen, zenbait escape roomen bitartez, funtzionarioekin lanean, eta lortu dugun azkena kutxa hau sortze izan da, kutxa beltza. Eta laburtu nuen berrikuntza matematikoki azal ezin daiteken zenbait faktoretan oinarrituta dagoela. Guztiz humanoak diren prozesuetan oinarrituta dagoelako, eta beraz, uki ezina dela. Eta kutxa hau sortu dugu, kutxa hau irekitzeko plazera eta ikuspegi hexagonal eta sistemiko hau aplikatzea lortu alizateko. Udal batean aplika daiteke, gizarte zerbitzuetako sail batean, GKE batean, eta hori da ikuspegi hexagonal sistemiko honen abantailetako bat. Azken 3 minutuak amaitzeko, hona hemen nire ideietako bat. Berdin dit, optimista zaren, ala bazara, aplikatu bizkortzearen ideia. Ezkorra bazara, pentsatzen baduzu ezin duzula eragin eta okrera joango dela, prototipatu, berritu. Uste baduzu eragin dezakezula baino txarrera egingo duela, nahasketaren vektorea aplikatu behar da, teknologiarekin jolastu, eragin hau garitu, baina uste baduzu ezin duzula eragin baina bera joango dela, etorkizunera begiratu beharko da, ireki egin beharko da. Hauek dira kuadrantearen berezitasunak. Badago beste teoria bat, landu ezin dezakedana gaur, baina berrikuntza hexagonala itun sozialarekin lotzen dut, guaren eta etorkizunaren ideiak lotzen dituena. Begira, 3 vektore daude, guan eragiten dutenak, komunitatea indartzen dutenak, nortzuk garen gu esaten dugunean. Irekitzearen, nahastearen eta elkarlaguntzaren vektoreak dira. Beste 3 vektore, eta ez da kasualidadea, etorkizunean dabiltza prototipatzea, azkartzea eta digitalizatzea. Eta erdian daukagu hemengo lerro banatzaile hau, diona erakundeak efektiboak, berritzaileak, etorkizuna berritu nahi dutenak sortu behar direla, inoratzen utzi gabe. Eta honi aspalditik nik demokrazia efektiboa deitzen diot. Eta horre egon beharko genuke laborategi eta instituzio belaunaldi berri honek. Hori nahi nuen gaur esan 6 vektoreko sistema eta eredu sintetiko hau. Nolabait punpatze sistema bat sartzen dio hub bat dena, baina aldi berean gizarte kolektibotasuna birbanatzen duena. Eta hau dago eredu berrien atzean, eta horrelako ereduak pentsatu behar ditugu gizarte zerbitzuetatik. Besterik gabe, mila esker, diapositiba hau erabiliko dut, azkenik, eta labetik New Yorkera etorri naiz, etorkizuneko proiektuak kargatzeko eta hemendik aste gutxitara zuekin partekatzeko preste egongo naiz. Mila esker. Bueno, no le agradecemos ahora a Raúl su intervención porque estará duro. Eskerrik asko Raúl, badakigu bera lo egongo dela, baina tira, ideiak eman dizkigu ere, hurrengo mailetarako, eta gero